Nire izan nahitan eda, ni harri guri zartuten hau, harri guri ez dakik guondo zer da. Zer da harri guri, zortzai eta alde bat. Eten dugu danatak, diskurso estetiko edo diskurso filosofiko, diskurso politiko edo danarakoa. Bueno, ba, nirengo urtea da azok alternatiboa, Facebooka monta dugu, gifak egin dugu, eta bideoak elkarrizketak holan interneteko munduen eukiteko azokak bere lekue. Bueno, itxera botakot eta izango ende bainoan kamizeta bedea eta triptikoa txapa gantzana batera. Baze, ni ende baino taldeko anartza. Tipo, inok ez dozke erosten orduen hori gure otorrekin. Gure postutiko aparte, erosioz liburuek superpolitik, oso politik. Es que gatza izu osaia eta egia. De hecho, berape enamorezan Francesca zede bateoaz, eta hartu eban Jakin Paris esan. Amar bat. Ni oso pozinago azok alternatiboa. Izan daiteke boian bat non inurriak diren.